Euskera kantu bat izanen da niretzat Euskal Herria tropikala eta hori da zezurra Euskal raptik. Bi urte lau hilabete eta egun bat. Leku bat miarritzeko eskualdunaren barkatu kostaldea. A plater bat taloa. Amets az arzaluz. Amets arzaluz. Urdina. Balea. Maite gabia. Intolerantia. Anitz tasuna. Anitz tasuna. Anitz tasuna bai. Anitz tasuna.